geube bagara itsasoa. Itsasoak bitxa dakar, baina ez beti zuri-zuria. Inoiz gorria eta inoiz beltza ere bai. Itsas bizitza, arrainketari loturiko langintza neketsua da, arrantzale zailduen esku. Itsas herrietan, gizonezkoen eta andrazkoen zereginak ondo bereizita daude. Arrantzalea gizonezko irudikatzen dugu, baina zer ote litzateke arrantza emakume barik. Andrazkoek emazte, ama eta etxeko andre izateaz gain, beste hainbat egitekoren ardura ere badute. Horregatik, langintza hori aztertzerakoan, hala beharrezkoa da emakumeek egiten dituzten lanak aitortzea eta ezagutzea. Itsas herrietako emakumeen zeregina gizonezkoen lanaren osagarri izan da, bai. Baina, zenbat lan, sare konponketan, arraina saltzen, zenbat ardura, umeak etxekotasun jatorrez hazten eta hezten. Zenbat gau bakarti, itsasoa amesten eta zenbat egun lehorra lantzen. Gizonen ardura nagusia, itsasora irten eta arraina ekartzea izan da. Baina behin portura helduta, lanik gehienak emakumezkoek egin izan dituzte. Ontziak uzten lagundu, arraina salmentarako prestatu, kalerik kale ibilian saldu, eta zerrez. Itsas bizitza arrain langintza da. Uretan gizonezkoena, eta lehorrean emakumezkoena. Baina, bibion lana ez da berdin baloratu gizartean. Arrantzaleen beharrari ikusgarritasuna eman zaio, emakumeenak ostera ez du aitortzarik izan. Etxetik kanpora egiten duten jardunari etxe barrukoa gehitu behar zaio. Kostaldean gainera, hau nabarmenagoa izan da, gizonak denboraldi luzeetan itsasoan egonik, familiako eta etxeko ardatza emakumeak izan direlako. Horregatik esaten da kostaldeko andreek izaera berezia dutela, bizimoduak eta itsasoko kresalak ematen dien aparteko izaera zorrotza eta nortasun sendoa. Eurak dira lan honetako protagonista. 3 belaunalditako lekukoen bidez, itsaso eta portu inguruan beharrean dabiltzan andreei aurpegia jarriko diegu, eta eurak izango dira beste guztien ordezkari. Sareginak, neskatilak, enpakatzaileak, saltzaileak, kontserba fabriketako langileak, armadoreak, administrariak, enpresandreak. Emakumeok gure kostaldeko herrietan duten garrantzia argitara atera nahi dugu, ondo merezitako lekua eman eta egindako lan guztia eskertu. Itsas andereak zainetan kresala daroa, zaindu dezagun geurea dena. Eta zein da zuen beharra? Guria da, purtuta datorren saria konpondu, zuluak eta konpondu, aberizak eta batzutan sare zatizak eta galdu txenda itxasuan, segun ze hori. Barriztu eta
Da gero neguan, bapora geldiri daunian, 3 hilabete geldirik egoten dira. Eta orduan behitzen dugu, deitzen dut zauna, neguko biharrak, ez? Pizkat mantenidu edo ikusi, satizarrak endu, barriztu pizkatxu bat, neguko konponketak, ez? Uda barrizan ez dagoten temporarik horre gauzak etxeko. Uda barrizan izan berda apurtzen badabe, aldanik harinen konpondu eta itxasora bialdu. Momentukoa konpondu, ez da? Hori da. Behar horretan, beti andraskoak ibili dira. Hemen bermion bai, danak andraskuk. Danak andraskuk. Eta eurek zarek eta trainek eta egin bere zeuek iten izan dozu ez? Bai, gurre, erropie txilez, teli dakatzu. Da zuk, homo biztazu modelu ez zeuk. On, por ejemplo, ekarten da behia, egin ja, praktikamente, beruna eta kortxua enbarik ekarten dabe, baina beste ustiz. Baina orduan etxen genduan, etorte zirian berrotamar metroko piezak. Ekarte bezet, berrotamar metroko piezak, zabalera lako. Da gero, hartzen genduan andrabakotxak hartze bat, pieza bat, beste pieza bat, eta juten ginean eiken, amaitu hartia. Karo, lehen gozari petxikinau zirian, asko petxikinau, honek itzalatira, ez? Hone ekarteko nabe atzo ibili zirian ekarten da, eta kamioian ekarten dabe, eta lehen iguale 3 gizonek lepuan, baina egin bai, honek... Eurek behin... Hone lehen edo zerretxe ben, honek handi. Hori bere asko aldatuko zan, ez da zu hasi zinenetik eta gaur egunera, euren trainen eta zareen materialak, ez da? Bai, gu hasi ginean danazan algodoi. Eta gaina zan algodoi zurixe. Damen ondarru neguan tintxaleku, maino zan, tintxate bana. Dorduan ekarten genuen, deberak emotetzan kolori marroi. Zurixak izan eran, tintxi monbiakuen gorputze hartzeko eta arixe zerreteko. Geroko etorri izan, nailona. Etorri zan. Eta onda kasuz arixa, pa ikusgarresak etizenak. Da gaur da trenata kasuz, harina, korapillo baikuk. Zeuk esan dozu, hau ofizioa dala eta ikizin behar dala, baina hau ez da lehenengo bietan ikasten. Ez, niri neure amak etxin zukaldin erakutzin doztan. Ekarri, aposati eder batzuk, etxin erakutzi horratza batzen lehenengo, horratza batzen. Da gerokun amak ebai, maiardika, maiabi, goitxi bera, eta etxin geldike apurka. Gerokun taldin sartu gineanin, eudak andereinuk erakutzi, abolan etxen da, hau bestelan etxen da, honei olanik agarratengako, honei bestelanik egitengako. Olanik jungaz, geldike danok alkarrei laguntzen, da gerokun ja profesional moru jarri. Gero zare ginetako gauza bat, ez tozu sekula ikasten. Eta zer esan gure dago ez tozula sekula ikasten? Sekul ez datorrelako zulo bat bardina. Orduan beti ikasten? Beti ikasten mediku moru, beti ikasten da beti kalkulaten. Etxera joan da beti kalkulaten, beti esos kalkulaten. Da gero, arriz handia dauko, amendixeri jan berdabe, amalau gizonek, amendixeri jan berdabe. Orduan ezin jozu, erroretxu bat ezin jozu egin. Aberi handia danian, igual apurtu dabe, ez dakiz, 20 metro igual. Hori tarrata dia esaten jako honek zelan inoiz jertzia betxozu igual, batzutan holan apurtzen da, ez? Da hori dana, gero, ataraten da benian traina portura, horre zen dozu, karo, soiaz bila, hasieria ikusten dozu, hemen, hasieria eta zeu soiaz lotzen, hau nadoia, eta gero berake niri jubilada batek izate guztan, orduan aktiba eguan, neu ikasten eguan nian, eneban atrapaten, zelan, eta azarratu txenitzen esate guztan, beraken gotzu berba, txumpizkan. Badal, eta nau etxen berbarik, baiter esaten zaren, nau etxen. Dalako baten, kontuatu nintzen nian, zelan dan, nundi nora doian, da hori zen da, baitere berbain, justo zu, zelan etxotzen berba, ba. Eta orduan zelan izaten zen? Txalupa bakotzak eukan bere konpontzaile kuadrilatxua edo zuek taldean egiten zen duen behar, zelan antolatuten zen behar da? Bueno, etxe bakotxin, bajurako izan da, adibidez, beti eguazen traine konpontzailik etxe bakotxin 2 ero, 3 ero, 4. Gehi aparte,
emoten gentzan laguntasune beste txalopa guztiai. Baina gero kundanok etxe genuen geure bakotxeko lanak bukatutakun, alkarreaz, alkarrei laguntasun emon. Da bagoazen adibidez beste batzuk, bakarrik lan hori etxe benak. De beti eguazenak, libre eguazenak. Baina danok alkarreaz. Orduan, epoka horretan, txalopa asko eguazen guazi ginanin, eta orduan eguazen bat taldik. Ze talde bakotxin andereño bioten diz. Bestiai lana ipintxeko, lana emoteko, eta besti paino, bizkaketxua ulertze benak, eta biharra ipintxe benak. 13 urte azazi, da 18 urterako ja esan etxene sota patroinatzeko, usatre jefinatzeko. Jefi izaz usatzen nik, gero esatzen gaztik, eta usandri, hemen esaten du, bazaritak hori usandri. Hori da arduradune, ez da? Bai, arduradune, enkargada bat fabrikek usatzen ez, bardin. Bai, zeuk organize, biharra zeuk organize, duzenak orduek eta zeuk organize dana. Ni hasi nahitzen inberrota zazpize, esan diz bostu usandri. Baina akabuen, dandanak akabadiz da neurotu nahi. Azkaneko 6 edo 8 beturtien, neurotu nahi danak. Zer zara usandra bakarra? Bai, bakarra, bai. Claro, ze orduan, grupo bakotzean zenbet egoten zinen? Unoko notro igualongo baina ere undogoi lagunde betanera, Eta zuek behar non indozue? Bueno, beti hau lan hau izan da kanpunetxeko. Kanpunetxeko lana izan da. Eta orduan txalopa askoneran askotan eotezin trenak igual arrain boltzan zati bat eukana preminietxeko. Orduan batelin hartu eta juten ginen txalopa barrure. Eta orduan guken izan dugu txalopa barrun, moia gainin beti adibidez euski berugon, eurixeon, hotza egon, eta gerokun negun etxen gendu zen konponketak bodega barrutan. Etxen gendu, baina general, beti kanpun, moia gainin. Amintxe ontxega zemorun. Eta humedadetza biharrian, saria bustitxata, humedadetza biharrian, onako eguzkizia eta azpeizean ipini, karro azpizetan da, euritzen da, karro azpizetan ipinita, kauz josin bihar, alan edo holan. Eguzki zein euri, ez da? Hori da. Zein aixe, zein... Da ganera lehen, erropa egokiripe, zon behintzat, erropa egokizego daukazu, ez, Guardasolak, holanik ekiken gendu zen guardasolak, holanik guardasola. Guardasola, da zaren, guardasola, holan txerik, sujeta eta guardasola, da zaren. Eta bero handiena egon? Bero handize eguanin, aguanten bihar, hotze eguanin bebai. Ezeko haun erroparik eta periodiku pintxen genduan, barroko partian, aixia kentzeko. Gu hasi ginanin adibidez, prakak orduntxe sortute banaka batzuk. Zegu bestelanik ebiltzen genduzen leotarduk, mendiko botak, lehenako mendiko botak, narrozko botak, eta gerokunaren gainetik, erropi, amantala, beti ibili izan dugu, amantalak arropa etxen daue beti, gorputze, eta gerokun hemendik goitxik, beti asko, lan asko jertzak, eta 3 puntako mantoi. Zer lehenengo guke, ekuiten duna, eperdiaz pila zan, Elixan belauniko parate ginen antxina eta minbresko horreko oteziri ekuitxe bere zilak. Aixen ekuitzen genuen, noko ze zatitxu bakar, daretzen ganian oten ginean. Gero, bankilo bat ere joan, gero engenduan bankiluak. Gero geldika, gorazka, eta honekin, ez duzu pentsaten biharrian zauzenik, Zentzu horretan askoz bere erosoa da beharra, ez da? Asko be bai, hau ez da biharra. Zeintzuk dire zuen beharrerako behar dozu ez esan tresnak? Lehenengo amantala, amantal urdine. Zehatxik amantala. Amantal urdine izan eran, zuk trainei pintzen dozun inezku, barrun komenigatzuz zerbait inun eukitxi ikusteko. Eta gerokun artaixak eta horratza. Gerokun gantxon bat edo beste segun nuntza zen, treine eutzitxeko, baina artaixak eta horratza. Ari eder bat, eta listo. Dirua nire lehenko ibarazin ebana 50 zentimo, zan? Hori zen zure lehenengo soldata? Soldata. Gero pesetia. Papelesko pesetia. Orduke gu kobra izan dau beti, jarri gazenik lanin, orduke. Ordun hause diru hau.
Lanun bat eta domeketan beste diro bat. Eta orduke beti txando, bizitza guztin, ontxe erretirarte orduke. Eta beste gauza bat oso importanti eta lan honi jente askok zelanik atzean jaben. Larun bata izan, igandea izan, aste santuk izan, herriko jasak izan, lana bara lanea, Ez da, ez da naiketara jumbinata ona jumbinata. Ez. Ez da liorreko azien dimorun. Ero liorreko lana morun, hau ez da. Zapatute, kalentaxute, angute, hemen ez da kalentaxue, gaportutako, da lana, lapurtzen ez danin, etxin. Claro, momentu honetan, Lekitzon txalupa bakarra dau. Hori da, bakarra eta sarein bakarra neu, ez? Ja, bestia jubilazirian, eta ofizial bentsat, aktiboan da neu. No, aquí en Bermeo quedan muy poquitas herederas, no hay trabajo. Estamos un grupo de unas 5 personas. Aquí en Bermeo en realidad se reparan pocas redes, pocas redes. Es el salir del paso y hoy en día, pero yo creo que en todos los barcos, mucho trabajo de ese lo hacen los hombres. Momentu honetan ondarrun, sare konpontzailerik ez dago. Ez. Eta hemengoak zelan konpontzen dire, klaro, hemengo sareak eta konpondu beharra egongo da, ez da? Bajuten di, ero horixoa, ero getaxa eruten da bezari. Arronaz, hoxe ikasi neban, da arro eta pozik enjolana, peni moten doztana da bakarrik. Gure herrixarez gehatzi, baten. Baina hau bukatu dut, ja mentalizaminaz, amentsa matxuko dana. Urrengo baten zetorriko na etorkinin, bueno, ez daki hau. El trabajo en Escatilla consiste en preparar el barco para que salga a la mar, pues víveres y un poquito de eso, pues ayudarles a ellos a que esté todo en orden para salir a la mar. Luego, cuando entra el barco, ellos nos llaman, bajamos al puerto y colaboramos en la descarga. Cuando anda con a merluza, él sale de madrugada y cuando llega me llama a la tarde, entonces yo tengo que bajar a la tarde, seleccionar el pescado por tamaños, echarle hielo y todo esto y guardarlo en las neveras que están en la cofradía. Y al día siguiente de madrugada tengo que ir para ese mismo pescado, pues pesarlo, exponerlo en la cancha para proceder a la venta. Neskatilak emi dago, portuko gauzek, arrainek lagundu ataten gizonari, datozen motora, atunetan, ordunen txezaben 20 egun, 22 egun, da etorte zen etxera, eta gero igual, erbestimi bai, esan denen igual, arrainek ataten lagundu izan zagun, Koruñan lagundu zagu. Osa, gezeuek bere, segun porturen ora llegaten ziren? Beti ez, bai, harina etxeko Koruñan sartungo ari ez, da urtengo harina gure etxosora, da zegoek etorri. Eta entzute zan ezen Koruñara, eurek ez etorte erretxiko na, da igual, etxezan zago lagundu arrainek ataten be bai, da gauzek gero biberak eta gauzek jana izan eta sartzien da. Erosten, jun behar bada erosti edo. Eta ontzi bakotzak orduan bere neskatilak aukiten da. Bai, neskatilia da. Zeizeten da, bakarra? Bakarra vive bai, Sí, suele ser gente de la familia principalmente porque no son trabajos que aporten un sueldo en condiciones, entonces al final suele ser gente de la familia. Zuk esan dozu, zaregine eta deieitzikoa bere izan zarela, ez da? Bai. Eta behar bie konbina egiten ziren. Remedio. Logitxi, ze bajatu orduko moilara, etxia garbizut izibizten duan. Da, vaporalitxon, esozen artian, traina purtuto tenbazan, zareinen lakuan, detorte zarin vapora, altza zareinetik eta vaporari atendidu.
Ostara, bapora itxasora juten bazanero, lotara gizonak, baso ostara be, zareinera, osea, que konpina eta nahiko gozo. Gero arrantzaleri ordaintzen jaken partilea eta hori dana, zeuek horren ardurea eta zeuek aukiten zenduen eta? Bai. Beti hartu da, horrek, jatura betin, txartelak arrainenak eta gauzak, eta bai, gero etxen zen, gizonen aurrian, honetxek da, hauxe sartun da, hauxe urten da, honetxe gaztuk egon dira, ontxe be bai, ontxe golantxek etxen da. Todas las labores administrativas también las llevas tú, el tema de los bancos, el tema de los papeleos, el tema de las declaraciones, el tema de pagar a los hombres. Al final es un conjunto de todo. Eta orduan zuek hasi zinenean soldatea eta zelan izeten zen, soldata fijo bat aukitzen zenduen. Gizon batek irabazira ben, erdeza, de etxekuna. Hori zizan da beti. Barkuko arrantzale batek Arrantzale baten, bai, irabazten da ben, erdeza. Marizerdi, zaten jako, marizerdi. Por ejemplo, la Nescatilla cobra a la parte. ¿Y qué es la parte? A la parte es igual que los marineros, dependiendo de lo que se pesque, se cobra. El marinero tiene un porcentaje de beneficios y la Nescatilla tiene otro inferior. ¿Y también os corresponde una parte en kilos de pescado o solo suele ser dinero? Aquí siempre se ha estilado la cena, que le llaman las cenas. Sí. Pero bueno, al final con las pescas que hay, pues si un día viene poco pescado tampoco llevas porque ese pescado hay que echar a la venta y bueno, cuando te hace falta lo coges y cuando no, pues... pero sí, se estila la cena. Antes era más porque luego se dedicaban a las Nescatillas antiguamente en la plaza del mercado antigua de Bermeo y así iban y vendían sus cenas. Incluso algunas cenas de los hombres que les daban para vender o lo que sea. Pero hoy en día todo eso ha cambiado, o sea, es imposible. Ni neukon ez, baina lehen eguramen da denporetan bai, piloa bigarretxe, beze orduan ba, arraina ekarte benian be kajetan, horre kajak arrainez bete eta erute ben ba, kabanetara eta ez. Da, gero juten zirian horren kajen bila, horre kaja garbitxu enber zirian, egurreskua zirian, da garbitxu eta orduan bai, bihar pilo bat etxe ben. Orduan gogorra esaten den bai, oza, gogorra hue. Gero, karro, esaten zen delako karroa, handize, barakaz. Eta, klaro, piso asko erun bihar da gauze hori bai, gogorra esaten den bai. Izan gaizen gaztiek, posiko ote zen gaizen. Horain neko lekiote horrengo. Eta, zebez. Orduan, ondo, osake, gazte izan keran injarra bako zute. Eta beste erabateko beharrak bere itzen zendu esan? Atunetarako preparabirri izaten zirian, atun atrapateko amua tapateko on rafia zetzen dena, rafia edo erretarikua, gero kurtiitan. Orduan bakizu zea zetzen genduen izauan rafiari. Zea zetzen genduen. Txabaz. Arto bixarrak. Karten gaiku zen baserrikiarrak, arto bixarrak. Totxak enza. Piti gendu zen lehatan. Lehatan zuri etxen zirinian, behenganin ipinixari erodan adalakoa, da antxeba zikatu. Zikatu, da gero plantxa kasotxu bat emon, eta trotxaken, gizonak eruteko gero amuari ipinia ixe, da gero etxe zen horraztu, horraz batzuk kike bezen, da horraztu amua tapateko. Porque en Bermeo, en Ondarroa sigue pasando, se sigue haciendo. En Bermeo, cada vez que entraban los barcos, o con anchoa, con chicharro, sonaba la sirena. Y era muy bonito. Era la manera de avisar que llegaban los barcos, sí, ¿no? Entonces se avisaba así. Cuando no había móviles, no había... En Ondarroa sigue pasando, dependiendo de las cantidades de sirenas que suelen, es un barco con un tipo de pesca u otra. El problema de este trabajo es que siempre tienes que estar pendiente. Es un trabajo muy esclavo en ese sentido, de que tienes que estar siempre dispuesta a... Antiguamente salíamos de casa con el delantal puesto. Si vas a por el pan ibas con el delantal, si vas a la tienda ibas siempre con el delantal puesto, porque no sabías, siempre.
Se veían montones de mujeres en el pueblo con el delantal de mahón. Era muy bonito. Zenbat urtegaz hasi zinen lanean? Niri ez gaztan gustaten ez ikasti, eta orduan amak esaztan, hola, nik ezin zen geon, ero biharrea, ero ikasi. Eta nik esan ez, orduan biharrea nu. Eta orduan eguazen pila bat. Larota seixin eguazen egunde berroi bat txalopa ondarro. Eta orduan eguan biharra, ni harina guazen itxan, 14 urteaz hasi itxan, eta lehengoko deskargi zan 1000 egun peseta. Deskargi. Akordaten zara soldateagaz, Bai. Eta 2500 kaja arrain ekarri ben. 7 ordo egin genuen biharra, 7 ordo. Aian itxan etxean ehar baten gexa enu biharrea. Eta esaten gexa enu. Urrengoko honin bebai, eta urrengoko honin bebai. Eta zenbat urte holan? Onberrota 14 urakat. Hasi nitxanin 17 urte neukazen, eta izan zen aman gurasuk txalopak eukezen, bizitza guztin eukidabe txalopak, orduan hor hasi nitxan bajaten porture, enpakadaro modure amaz da nire eman koñatak eta isiko kinde, eta amena ondikan jarraitzen dut, ze basteipe guztetzen gazda, orduan jarraitzu itzen dut bertan. Zuen beharra zein izan da? Nik gure biharra zan txalopak etorten dizinin, kajak ekartezkun, eta horretxek kajak ekartemen plastiku eta izotza. Hori izotza eta plastiku zarra kendu, pixa, ondo etozenak, pixa, eta gero basailkatu. Eurak armadorik esatezkun, baleatza, amentxe, mediani, amentxe, gordia, amentxe. Eske, zuentzako, lehatza da, dana bardin, eta ez da bardin. Pixukin du. Neurrien arabera eta pisuaren arabera izen diferenteak dekoz, ezta? Eta zeintzuk, ze izen dekoz? Batu, dakazu karioka, karioka, popular, korriente, gorda, mediana, merluza. Zuentzako dana da merluza, baina ez da dana. Hemen lehatza esatetzau 3 kilotik gora. Generalin itxosotik horre danak etorten di nastata. Eta gure biharrara zailkatzi. Eta gure pixu konetxetiz. Ezbuk. Ja baki hau, pieza bat hartzen marou, ero besti baki hau zardan. Eta dudibak hau, pixurak hau ondun eta juten zazpixatea. Porque, claro, diro bardine ez da gualixo bardine. Ekilo biku, ero bitxerdiku. Ero bitxerdiku, ero iruku, orduan zailkatu bizu. Baina gitxiba gora bera guk generalin ez dau faiaten. Da presizu bardine ez daukele saltzeko sasoin, guk enpresaten dugu horre banan klasifika, tamainoz, da pixoz. Da, lehatza modur eroten da zapu, da gero bebai perloik etorten diz, gramukin aparta berseten du, neskazarrak zapetzau. Ezke, hainbeste klase arain desbardin ekarten da. Eta hasi zinenean, nok irekatzi eutzun horredanak bere iztuten edo praktikeagaz? Eñaz. Bajata ikasi irain, zaten gako men. Eñaz, da, baguz bat urte daruten, portun, 40 urtero darut. Eta zuek zelan jakiten zenduen, nos etorri behar dozuen, nos ailegako diren txalupak? Armadorik etxeskun behitxu. Pertsona bat eukan, dakarre ontxebe bai, guk diarrentzai esaten gentzan. Eta esaten berdot, 10 andra, ero 15 andra, arratzaldeko 7etan, ero goxiko ordu batetan. Nik 18 urte eta 15 urte harteta, egunero gaungan. Domeketan hasten ginean,
eguerdixan, eta domeketan eguerdixan hasi, igual, astelen goxin amaitzen genuen, igual 3 txalopa edo preparatzen genuen, da batzutan lau bai. Eta gero bajaren gana ostara astelen gabaz, hemen beti bierra gabetan egin izan du. Gabaz, beti. Da gero baja astelen gabaz, da igual baja gabeko 10 urrengoko goxeko 4 artero. Da barriro martitzeni, da barriro eguazteni. Eta inoiz baixakutan, da igual astin zir, ba igual 10, 12 eta inkluso 14 bai deskarga etxen genuen. 14 deskarga alober bakotxe bidertute ba astin zirre hileku politxetaten genuen. Lehen hazin, lehengoko gauzi. Egurrezko kajak, nahi dan beste pixokuk. Gero, karruk. Ja hon ez da karroik, ez da egurrezko kajaik. Gero, geuko biltzen genuen pila bat erropa, klaro, hotza. Zapatape, zin orduan katiuskan tipoa, baina baju hauak. Gu txanklok esaten gentzan. Eta zin gomaskuk, hotza, klaro, edurran tartin, hainkak edurra tartin beti. Hainkak, hotzak, eskarpina jantzi, laupare kaltzetin, bueno. Eta mantala, ondak gauz, ternuako ternuako jartzak, isebez, jaztezu, olako termiko bat, eta jaztakazu hotzik. Bai, bategaz nahiko. Gero botape bai ebiltzen dugu, mendiko botak morukuk, Bai. eta jaztezu olako bat, eskelena zan. Beste baldintza batzuk ez da. Gu beharginakaz. Beharginigaz, gaz, entre comillas, gaz autonomak, baina ez gaz autonomak. Gaz autonomak geu paten duguelako seguru, geure guantak geu paten dugu, amantalak, erropa bustik geu paten dugu, eta gainetik armadorik epintxesku ordu, ze ordutan bajadi gazen, eta zelako soldati. Beratu, eni hazin nintxean inondala 40 urte, 1000 egun pesetazin. Eta gaur egunin, kobraten da, 55 €300. Bardine, 3 ordo biharra etxemazu, ero 8 ordo etxemazu. Claro, sasoi beten zuek hemen gure beste beharra ukitzen zenduen. Baina, claro, hori gero urteakaz bajetan joan zen, eta zer itzen zenduen? Ez eukan beste erremeixoik, beste bihar bat opati. Batzu, etxigarritzen, beste batzuk umi zaintzen, baina, claro, 3 txalopaz, pues, como comprenderás, 3 txalopa etxemazu aztin, egun de 50 euroaz, como que no te da. Kontuk ez da bemoten. Ezetarako ez da bemoten horrek. Gero ongaina eskatzen dozku, faturak egin behar dugu, presentan berri esaten dugu, IVA deklaran berri esaten dugu, autonomo geuko ordaintzen dugu, gu gastuak hau gaur egun, gexa, irabazixe baino. Arrain fabrikan, hasi nintzen Biarrian, gaztetatik. Igual juten ginean 10 urte, 11 urteaz da, arritxu baten ganin ipintzen gaitu zen, da buru kentzen antxobiari. Da, claro, ibilken zirian, horrek fabrikak ume klandestinukin, Biarrin ebixenak eta etorten zirian, noizi behinean fabrikak jaoten umeripada. Da, orduan deikuten gaitu zen, deikuten fabrikara eta eskuta, umiak, badatoz, investigadori datoz da. Orduan gutzako izaten zen zirko amerikano, eskutaten aratona eta beste erata. Ze berez umeak ezin eben beharrik egin, ez da? Claro, ez zeben da. Baina Biarrixen egoan, da orduan junekien ginean. Eta umetan ze beharitzen, zetan hasten zinien hor salazaietan? Hor salazoien izan duen bihar, Andra batek izan daun bonuen. Eta izan duen deskarga kamioiek, maize zerbidu, antxobak, Andrak dizarritxoteko, guk izan duen otxarakaz, arrainek eta bota maizetara, eta haulan izan duen gure bizize. Gure bihar esan da, Andra batelez. Kobrabe alan izan duen. Barrin horrein dut izan dozkien, nagozizelez,
bai bihar, nago zizelez. Eta behar guzti hori andraskoak itzen zen duen. Bai, gizan bat bakarrik ekoan, hanrak egun hanra eta gizan bat, oliar bat ekoan bakarrik. Urte askoan, gizonezko horipez, gran horipe. Bai. Gizonak itxi. Ba, igual gizona 4, 5, bai, 60 handrak. Bai, biharrak guk izan duen, gizonan biharra. Orduen kamioiek deskarretzen badabin, handrak eta gizonak. Tinek eta izan baduz bueltak gatzak entziko eta garbitziko, handrak eta gizonak. Ordu gukin ju gizonales bihar. Bai, soldatie, okin ju asko gitziau. Eurek, bai, mekanikuek, klaro, makinetan, kopondu gauzetxuek, dorrek, bai, bihar gogorrak, handrak. Las mujeres no tenían un puesto importante en la fábrica ni de responsabilidad, era bastante difícil, a no ser que había encargadas, entonces sí había mujeres encargadas, y luego los puestos de responsabilidad los tenían hombres, los cocederos, los del fresco, eran hombres. Hoy en día sí el porcentaje es también grande de mujeres en la fábrica, pero sí es cierto que ya ocupan puestos de más responsabilidad. Eta zuek urte osoko beharra auki dozue edo... Urtitan okin jonik bihar oso urte guztiko biharra, 14 urteri okin jonik biharra handize. Etorri arte, zin izango zen, laino 60 hori sojiaz, hori juero otorzan momentuen, dorduen 4 hilabete, 4 hilabete bakarrik izan bihar. Ja, estozku estrangerorako ja ez da hori guzatezan sartun, ameko geusek, eta orduen niku pena zaitzen. Baja izan asko beharra. Zuek gaur egun urte osoko beharra deko zuen? Bueno, urte oso ez. Segun, depende da, izaten da hori. Zemat, ez dauko fijo zema denpora hori, baina arrain kontu segun pedidu, zema dozen, xaleke 9, xaleke 10, edo bitxia, edo hori ja, depende. Eta gero zelitzen dozue? Gero, para euro guten gaz. Eta jazteko bereziren bat aukitzen zen duen, uniformeren bat, edo... Bai. Bakotza gure bat moduan... Lehenko ikutzen gendu zen azulak, da gero ja zurizak. Moten gaitu zen batia, kepixa eta botak. Botak o zapata zurizak bai. Fileterako zapata zurizak, da botak altzata ibili berzen duenerako, beste biharre guztizia guaken berzen duenerako. Igual 70 gora, hasi ziren txapelak, batak, guantiek, guk ez du inoiz guantikaz bihar, ezin izatzen duen belarrikoik nini, ez erastunik, eta lehen danak izan da eskuz erastunekaz, eta izan da beste gauze bat. Orain dakoie kalefazinue, orain dakoie aire kondizionaue. Dakagu uniformea danok, bardine, txapela bardine, maskariak, dana, COVID-an arabera maskariakin, eta, danak ondo garbitxasunak, norberan ebiltzen da zentu egizan garbitxu, eta gero aparte garbitzaik etortzen ditu da, bai, higiene kontu, enpresa baten gaina, alimentazioiko enpresa baten arrainaz garbitxasunek dizu. Gaur egun prozesu asko edo zati asko ja mekanizaute egongo dire, ezta? Guztiz modernizaute egongo da. Gu nahiko artesan lagaz, gauzak lehengo eraitxen dit. Bai. Emakumezko goten di arrainei formi moten, beste batzuk goten di arraine lata txarrak goten den bera latak organizaten, eta hori gaur egun hemen fabrikan eskuz itxen da, eskuz. Lehenako era itxen da. Bai, ondino esku beharra egiten da. Bai, emakume, bai. Baina,
betiko la esentzia, hortxe da ez, la esentzia ez, esan da. Bai. Esan da, biharra gogorra, baien niri asko gustadaz. Porque esan da, harmonizion da, barren lantxin barre batik izan duen, asko inju biharra, be asko, bai barre be. Eta zuok kabanan kanta itzen zenduen? Asko. Asko. Eukauzan kantantia kristolako isik eukauzan. Juana parlen atzetik zabiltzaz Gregorio. Juana parlen atzetik zabiltzaz Gregorio. Juana parlen atzetik zabiltzaz Gregorio. Baina berak ezaikuz nahi. Horrez zirian lekikeko kanta klasikuk. Bai. Euskera kantaten genduzanak. Bai. Bai. Entzun dedekot, lehen arrain fabriketan Andraskoak asko kantetan ebela. Bai. Gaur ez da hori eruten, gaur isiltasunek eixo eskatzen da fabriketan. Da nik gutagukein izan duen noizimin trampan. Kantatxuren bakantan da, hola, da, lan etxen da bestera batea. Bai, denok elkar kantaten da, lan etxozuak, ez dakit, nitzat gixo, hasta konzentrauen gixo gaitxez, ez da, beste gusto bateaz etxezu lan. Entretenidu hau, ez da? Baina gaur egunin hori ja... Baina ostera gaur egun ez da eroaten hori. Ez, erun bilitxake, nik uste, baina ez dakit. ¿Cómo era un día, el día a día de tu madre, por ejemplo, un día de trabajo? Un día de trabajo era que tranquilamente a las 3, 3 y media de la mañana ya salía de casa y entonces mi ama, por ejemplo, primero empezó vendiendo por las calles. Por lo mismo que había sardineras que tenían su puesto de venta ambulante, que iban al Portugalete o iban a las Arenas. Había gente que iba hasta Recalde, a Bilbao, a vender la pesca. Entonces la sirena del puerto avisaba de que entraba barco. Y entonces ya bajaban todas, esperaban al barco, veían qué género traía. ¿Y qué tipo de pescado era? En general el chicharro, la sardina, el bonito, el verdel. Anchoa, imagino. Anchoa mucha, porque yo recuerdo perfectamente de niña que en la época de la anchoa yo no tenía madre. Porque con estar pendiente de los barcos que entraban y de vender lo más posible para darnos de comer, ya tenías bastante. Mi abuela era pescatera en Galicia, de las que andaba por las aldeas, cogía el canastillo y iba al puerto, compraba y lo iba por todas las aldeas, por los caseríos. Luego empezó mi madre aquí en Azpeitia, empezaron por las aldeas también, como ambulantes, por Izarnazábal, Lastur, Arrona Arriba, toda esta zona. Y luego seguido ya vino el tema de no poder vender las sardineras por la calle. Todo eso, al desaparecer eso, claro, ¿qué surgen? Los centros comerciales, las pescaderías, con local, con una serie de mínimos que te piden para que eso sea teóricamente sano. Y en el 69 el Ayuntamiento de Azpeitia decidió sacar a subasta unos puestos en la plaza. Y mis padres pues cogieron el primer puesto en agosto del año 69. O sea, llevamos 53 años en Azpeitia. Me levanto muy temprano. Normalmente, si no tenemos que ir al puerto, me levanto a las 6 de la mañana. Vamos al puerto, hacemos la cofradía. Mi marido se encarga sobre todo de lo que es la compra de la cofradía. Yo me encargo de la compra de altura. Venimos aquí sobre las 9:30, 9:15, según depende de cuando entre los barcos de bajura. Abrimos la pescadería, colocamos el mostrador, ponemos toda la venta, limpiamos pescado, servimos restauración. Son 12 horas en el mostrador, detrás del mostrador. Los domingos sueles ir a la lonja. Sí. Cuéntame un poco, ¿cómo es la compra que hacéis del pescado? A ver, nosotros compramos en primera venta, nosotros no vamos a la subasta. Nos dicen más o menos qué pescado trae cada barco, entonces tú te organizas, vas a esa hora, a la hora que entra el barco vas y cuando empieza a descargar, pues empiezas a coger el pescado que necesitas. Es una selección privilegiada, es pescado de primera calidad porque tú eliges la calidad,
eliges el tamaño, seleccionas, pero eso es una labor ardua también al final. Y son horas. ¿Soléis trabajar con distintos armadores? Con todos. En ese momento con todos. Hombre, la flota de Ondarra se ha reducido, ni a la cuarta parte, con todos. Procuramos, no, es que necesitamos de todos. No nos podemos abastecer solo de esta lonja, de la lonja de Ondarra. Necesitamos abastecernos de más mercados. Pues el mercado de Bilbao, mercado de Arzún, el puerto de Pasajes, todos los puertos del Cantábrico, desde Vigo, Avilés, Coruña, Celeiro, Santander también, cuando la época de anchoa, porque la anchoa este año, por ejemplo, ha dado en la zona de Asturias y Santander, entonces tenemos que comprar la anchoa en esos puertos, Besugo, Lubina, Mero, de la zona de Tarifa, o sea, abarcamos muchos puertos. ¿Y cómo se hace la venta? ¿Qué se hace en la lonja? ¿Mediante subasta? ¿Cómo se hace? Sí, la venta se hace en la cofradía mediante subasta a la baja siempre, empieza en un precio y luego va bajando y el comprador que le interesa pues le da un botón, separa la bola, compra la cantidad, el lote que él quiera. Si por ejemplo hay 10 cajas, compra 4, desde ese precio empieza otra vez a bajar a la baja para los siguientes compradores. Es una subasta a la baja siempre. ¿Y los compradores son mayoristas, minoristas? Aquí en Bermeo no es que haya mucho comprador, pero hay mayoristas y hay algún minorista, cada vez menos minoristas. ¿Cómo te ha dado por embarcarte en poner una pescadería? Bueno, esto yo lo he hecho queriendo sobre todo fomentar el pescado de temporada. Pues ahora es la campaña del bonito y valoro pues eso, esa pesca tradicional de bonito pescado 1 a 1. Y bueno, yo ahora, mi hermano ha entrado en Avilés para descarga de marea, yo he ido, he estado toda la noche ayudando en esa descarga y luego pues he comprado pues 3 tinas de mi hermano y las he traído aquí seleccionadas para tener el mejor pescado para el pueblo. Y la verdad es que eso pues da mucha satisfacción, pese a que los meses que llevo pues ha pasado un poco de todo, porque hemos salido de la pandemia, pensabas que bueno, que la cosa remontaba, hemos entrado en la guerra pues una subida de carburantes increíble, luego la huelga de transportes, o sea que nos ha pasado un poco de todo, pero pese a todo yo la verdad es que esto lo he hecho con ilusión y bueno, y ya por ello vamos. Mi padre, toda la ilusión de él en su vida era llegar a tener un barco. Y en el 89 tuvo la opción de poder comprar un barco de altura a una empresa de Ondarra. Y lo hizo. Y dijimos, pues bueno, ahí está. Si es tu ilusión, aquí, para adelante. Mi padre, como seguía con las pescaderías, pues yo me hice cargo del barco. O sea, todo lo que es oficina, todo. Claro, ¿cuál es tu responsabilidad estando al frente de un barco? ¿Cuál es tu...? Todo, o sea, desde oficina, pertrechaje de barco, todo lo que sea el pertrechaje, redes, gasoil, aceite, alimentación de marineros, entrepó de marineros, contratación, averías, talleres, todo, absolutamente todo. Luego, si tenías una avería, si en el barco tenían algún accidente o algún marinero enfermo, pues todo muy, muy complicado en ese sentido. Gu hemen zeinaren langutik, batez be, enpresi ezan atxana bakarrik, sozio gehiagokan, baina berak nahi ban, gu enpresako parte izeti, baina guazi ginen, amantala jantzitzen eskatila modure, pasak gero gitxike, juntzin beste sozio lagaten, aia zane hartzen momento bat, enpresen bakarrik gure zune, eta orduan bai guk hartu endun ja responsabilidade gaur egun dana. Bastau beste gixe ezautu, hause biharra, ezautu bakarrik. Zelan izeten da zuen egunerokoa?
Ba, hombre, txalopi etorten danin, ba, organiza bizu, segun zemat arrain dakarren, horren beste jende behin bizu biharreako, ordute gixak, gero klasifikaten eskatian biharratarana zelan organiza, arrain ezberdin asko etorten dit, horre dana klasifikan berdit, atzanen hori klasifikan bizu, eta gero ba, jende itxosutik etorten danin, ba, betira baten bat, medikoan ajun birde, ero etxindu gelditzea, eta ordunaren ordaineko bat bilatu bizu, ez? Eta orduan hor txartzen da papeleo esango, altak emon bizu, gixona bilatu bizu biharreako, paperak ondo uki bir dau, ze gaur egunin etxozaguti, paper asko bizu ondo ukitxi, eta kurtsillo asko enbir dabe, eta gaur pegauz asko uki bir dabe. Eta hori dana ondo kontrolatakun, hoxe organiza, gexen bat. Da gero gexen bat, ofizinako kontu hurrengoko gonetik aurre izaten da. Opasako ofizinako kontu be, dakau bizkat, bakotxak biran biharra, gu beste pertsona bat dakau gero laguntzezkone, baina berak igual gexa, berak egiten dugu gexa igual, kurtzilu, o txalopik agua berixiak hori, agua berakengo txalopin aberixene, igual nekengo aberixi paga. Api de muelle esaten dana, ez? Ni gexa api de muelle eta gero bera ofizina. Ni gexa pues ofizina, o banco, o contratos, altas, bajas, nóminas. Zer, bixoko ongo bainak bihar bardin eitzen, ez gineak ezekula jako biharrak amaitzea. Nina administratibina, eta etxen dugu, bizkate da, izango duke bai ofizinako lana, eta bai deskarga bai. Gudu memekero bajaten ga, deskargak etxen dugu, lotea etxen dugu, gero aztelen goxetan juten ga benta, arraina saltzen dugu, eta gero iak isen bat, martizenaterik ostirale arte etxen dugu, ofizinako bulegoko lanera. Domekatan heltzen dire ona rastreruak. Bai, normalin urteko domeka guztik lan etxen dugu. Gero bakauen beste pintxero batzutan igual astinzin sartzen di, baina ise beti domeketan lan etxen dugu. Domeka goizez eta atzaldez. Eta domekako beharra zein izeten da? Domeketan etxen dut normalin bajaten ga, txalopia torrenin. Eta gero etxen dabe gizonak etxen dabe deskargaten dabe arraine, eta guk etxen dugu hori manipula. Gero etorten di gure minoristak, eta minoristak zer nahi daben, etxezau pixa, eta punta, zer nahi daben. Eta gero hori zaten da normalin domeka goxeko lana. Eta arrasterune, arratzaren ikutzen duena da lana, baina, lan guzti de gexema, porque hemen, etxen duen arraine, ez dugu edez normalin, bai pasaire, ero galizire bisaltzen dugu kamionez, pintxoko kasun, eta arrasteko arrain guzti hemen saltzen da. Orduan horrein miro arrain guzti manipula, lonjan, hemen kasun lonja berrixin, eta horren manipulazioi denbora asko eruten dauz. Hori dana ondo ipintxi, gero presentzia honek gutxiko, eta ondo saltzeko edo saltzeko izan bidan moure. Eta nondik dator guzti hau, zelan sortu zen enpresa hau? Maritere, a ber, zeuk sortu zen duen gizonagaz batera, ez da? Bai, hau enpresi bai, nire gizonaz. Alturan neu izan izan lehenengoko zaregile. Neuk eukin itxu zen, ez da etxe, bostero zei handra eukin itxu zen neu kontratata, neuk pintxen itxu zen biharri, nahi da beste biharri txeben. Zareak montetan eta josten eta bere andraskoak aukiten zen du esan? Bai, neuka bai etxen eban zare guzti hartzen eban planu, eta bai etxen eban rarrarra, emoten etzan juntak etxeko, eta gauzak etxeko, kostadiluk etxeko, eta junta etxen gendun. Eta zuk nonik izi zen duen? Gizonak erakutzestan, gizonaz biharri. Eta esan dozu helen, holan apurbet adibide modure, modistoak trajea egiten daben moduen dala, ez da? Zuek bere patroia egin behar dozu helena hau eta... Bai, eslan zu, alta kostura. Bai, ez alta kostura. Barko bakoitza berana, dauko. Patroi izaten da, patron de peskak eskatzen dauzen nahi da ben en general. Eta beratakaz beren gauzak eta holantxenik etxen du. Gero guk estudixo bat etxen du aurretik. Emotezkun ezaugarrixakin, ze beharko dakarren eta nun nahi daben atrapa eta zelako zona, zelako profundidadia, zelako arraina, arrain batzuk zapalatiz onduari pegata ote dira, beste batzuk orago, segun zer nahi daben, guk estudio bat etxen dugu. Simuladore etxen dugu diseño bat, simuladore batak hau, eta simuladorin sartzen dugu, ikusteko,
zelako parametrotan ibili aldan saria. Da gero horren arabera ja, trajea diseinaten dauenin, produzin nire para no. Beti esaten da, portuetako andrak eta emakumeak isekera edo karakterra handikoak direla, ez da? Hori holantze da edo famea da? Ez, hori holantzen da. Bai. Ata bizu kontu, arrantzale bateaz eskontzeza zenin, paper bidakazu zela itxeko. Zeuri eta zeure zen arrana. Arlo guztixeta, Arlo guztixeta. Orduan ez da badixo, arrain, ez. Aurrera hain behar da eta kitxo. Eta emakumin papera gorra da, oso gorra da. Aurrean bitzazun da gauza guztia. Zeutzeko orale karga guzti, etxeko konto guzti, umin problema, arazo guzti eta karra zenak, hileku baiaten bagatzu ere espagatzu zueldu geletzen gatzune, zorrak ordainu bibari. Matriarkadua izan da beti. Eta benetan izan da? Bai. Zer zeuek aukidozue ardurea, ez da, bai etzekoa? Bai, gizonak pentsaten genduen itxasora jutia, zeba nahiko bela. Orduan hanrak hartzeben ardura guztia. Etzeko ardurea zeuek aukidozue? Etxekua eta beste gauza askona. Nire goitzat, ontxe be, neuna zeruten tutena kontu, eta eskolaren arezuan, bizitzako, porque ni amaidu urtea zazin izan biharrian, eskola niberi izan ez neban gehiagirik aprobetxaten kustaten da. Generalmente desizio kartzikuk. Gizonak etorri orduko plantiteko desizioa, Holanda honetara da eta honetara da. Ez gizona bobuk izan dizelako, Bermion handrak urten da, fabrikantik da, primera divizioneko eta freskerak eta. Gizona moldazkoko keñarre, are gizonak izan diez, benetan modernu, jakin jauna, nire handriek balizudako, eta berat, darula total guzondot. Nire gizonak, ontxe bestaki, baina lehen ezek gixen, kartilla bat baeuan, 2, 3 eta zemat eguan bez. Sekule ez di arduratu, eta nire gizona morun gexenak, ez di arduratu, banku bai gixen uneguan, baina, porque gizona juten zin itxos baltzine hoten zin, goxan zeru eta gehian ure, holantxen ite. Baina gero torten zin etxea eta, listo, baeuan, espaeuan, eta zer, porque, claro, mainelape, eurape ez dakarre soldata fijoik. Du, zemate arrantzaten daben, eta bentan araberan. Sekule ez dago jakitzen zema kobratmo oraben. Sekule bez. Eta hori gogorrara. Eurak ez dakixe eta norberapez. Eta orduan ongo egin, ondo kobrarau, gorden berde, porque datorren egin ez daki hau ze izangoran, eta beti holantxenek. Ni bezek eta ez, zirian deitxeku zareinak, umiak eurak hasi, beti etxia, atunduta etxite, bajatu, sari josi, etxera, beti, da dana erute ben eurak. Eta senarra kanpoan? Da, senar betxasuan. Baina honek benetan superwoman dira. Da lehen, entzun bezine, invisibli zirian, egisa da, da horretxe bena biharra... Esan euren lana, baloretan ez da? Bapez, claro. Portuko beharrak, portukoak orduan andraskoak izen dozu ez, bai zareginek, bai dana, loizetakuek eta darak. Itxitsi izan dugu igual gizonen beti, biharra astuna edo bada, itxitsi izan dugu gizonen bat, beti lagunduteko edo, bai ostantzien andrak pentsau. Eta zelan konpondu zari gizonakaz? Zelan izen da andran eta gizonen arteko hartu emona portu? Ni neuri izango zut, neurie, neu jefie. Nire gizon garau batek ez dut musikaltza. Bate peze, da behitu imizan gizon edadeko kondizeri.
Bai horretako zeu perrespondidu bizu. Badiezu bai, hau bai da. Desbadiezu ez. De reunioten bazar bat esan bizu haulan. Si quieres como hombre, a leche. Y si quieres como mujer, como quieras. Ni hemen nahi da egizona nahi handri. ¿Y cómo fue empezar con una chica de Duro. 25 años, empezar en el Por puerto de eso, Ondarroa? tenía 25 añitos. Hace 33 años, te puedes imaginar. En ese momento, y todavía, el mundo de la mar, como habéis podido observar, es masculino. Hombre, hay chicas en las oficinas y eso, pero lo que es el tema mar es masculino. Cuando empecé yo había dos armadoras, Mari Carmen Aldarondo y su cuñada María Ángeles, que ya eran señoras pues más mayores. Yo, una mocosa. Pues al principio me trataron como una mocosa. Me costó abrirme camino, mucho. Portu ez mundu de hombres, ordune guke geuri ez jateko, ata bizun energizioz, ordun horrek eraizku guri, esatuten da, aurrea etxite, gizona baino hondikan jarkera hori haua. Bueno, en el puerto antes era, aunque en Bermeo somos mujeres con genio y con... porque al final te tienes que poner en tu sitio muchas veces y decir, hey, que tú y yo somos iguales, que aquí no hay nadie más que nadie. Entonces tú tienes que, pues eso, ponerte en tu sitio en muchas situaciones, incluso algunas veces atacas antes de que te ataquen, por si acaso. La mejor defensa es un buen ataque, ¿no? Si es verdad que se te forja un carácter un poco, pues eso, de puerto. Eta guk, etxen dugu biharra, gutxi gora bera, Bertan bar bat gizoneaz. Ezin ginkea txanta, porque... Egin bizu. Baina matriarkado ez autora uze hau, bai, zareko kontzei izan zen, eta karakter duen emakumite isiko bai izan da, zareko kontzei, karakter duenak eta emakume gogorrak izan horre gongaz, beti. Baina, bueno, kresalak gero emoten dau karakterra. Bai, zeo zen unun bara. Eta nortasuna eta bizu. Da jakin bizu erabiltzen. Da gaz. Portuko Andritakar salitraire. Ni nahi Maria Uriondo. Beti izan nahi, arraintzalekoko, arraintzalek izan dut, deure gurasu, deure familizi guztize, da untxepe arraintzat izate deure loak. Bai, gure bizize arraintzi izan da dara. Eta zelangoa da, arrantzale familia baten parte izetea? Ni torreinaz lau generazioa eta neuka potu dut. Ni seme bidakat eta nire zenik lihorrenaz. Eta gizona ez da izan itxosoko niri lihorreko. Eta nitzako neguzan ederra. Ni beti izaten eban, ez da, taldin lanin de negu ederra eta gabonak eta ederrak. Segatxik, atxe etxin, amabe etxin, da orduan bazkaltzen alkarreaz, afaltzen alkarreaz, kontaten alkarreaz, familia giru, nitzako negu eta gabone ingurute nitzako zoragarrixe. Negu gurazukin etxin, mai inguru garritxe, hori baino gauza garragoarik ez da. Gero gizonan eban, alturako patroia. Ondarrutik ebilen arrastan. Orduan eke eben, igual 10 itxasuan, da 24 ordu etxien. Hori izan da gure bizitza. Gizona 24 ordu ikusten gendun bakarrik. Da nik kabanan egoten itzalez, gizon etorten jaten ian, aizti juten jaten arratzaldin kabanako biharrekin gizona ziztara juteko. Zi era nuestra vida. Gizona bere arrantzalea izan da? Bai. Eta hori, zelan eroaten da bere? Bera txarto eta neu bai, porque bera etorten zan domeketan eta nik domekan neukan biharrasko. Eta hurrengoko uneako, une arte ikusi bez. Ze gero, eurek no urteten dire barriro? Ota 4 ordu txin. Ota 4 ordu. Baina, hoxe, ota 7 urtin, nik gizona zehona, hasia grosso modo esan da, ez da 3 urte enjoten beraz. Pues ni casada, ni soltera, ni separada, ni viuda. Casada estoy, pero sin marido.
separada no estoy porque de vez en cuando viene el marido. Baina situazioi berezixe. Duro también, mujer de patrón durísimo, porque mi hija se crió sin su padre. Mi marido pasaba 7 días en la mar, 24 horas en casa. Eso cuando estaba en la costa de Francia. Cuando iban a Gran Sol era mes, mes y medio, 2 meses en la mar, 4 o 5 días en casa. O sea, mi hija no conocía a su padre. Mi hija tenía un privilegio, que como su madre era armadora, yo todos los sábados llevaba a mi hija a la radio de la oficina para que hablara con su padre. Pues yo me he criado con mis aitites y bueno, ha sido una niñez diferente a la de mis amigas, porque bueno, pues ellas iban de vacaciones de verano con sus padres, pero mi aita se pasaba el verano entero navegando en costera de Bonitos, que mi aita se iba hoy y entraba a puerto dentro de 25 días, íbamos al puerto que entraba, nos pasábamos con él un día y volvía a salir, o sea, eso era nuestra vida, montados en un autobús. Y luego también es esa tensión y esa preocupación de que están en la mar y al final, pues sí, bueno, pues... y el miedo. Mis rederos, cuando hacía mal tiempo, siempre me decían, Mari Carmen, ven con nosotros. Digo, no, yo cuando hacía mal tiempo jamás iba a ver cómo salía el barco. Porque aparte de que iba mi tripulación, dentro iba mi marido. Y sí, con los temporales lo pasaba muy mal. Es muy duro. Es difícil, es muy difícil, porque yo siempre digo, me repito mucho, que no hay barco grande. En la mar no hay barco grande. Pues al principio de la costera los barcos van hasta 5 días de ruta, están en Azores, en las Islas Azores, y al final son cascarones en la mar, no... Entonces, si él te dice que te va a llamar todos los días, porque hay teléfonos satelitarios, pues que te va a llamar a las 10 de la noche, son las 10:30 y no te ha llamado, pues tú ya empiezas a volverte loca, ¿qué pasa? ¿Qué es lo que está pasando? Y cada vez que salen a la mar es angustia, es angustia. Yo siempre le digo a mi hijo, al pequeño sobre todo, le digo, hijo, mi estado civil es preocupada. Home, behitu, baten orlantzik talan, vapore itxasora, eta neutalan, agurre esaten. Da etorri jaten gizon pareja bat, etorri jaten. De esa ostan oiga, una preguntita, ¿tiene usted a alguien en ese barco? Da, sí, diñota, marido y 3 hijos. ¡Por favor! ¿Cómo duerme usted teniendo en un barco marido y 3 hijos? Pues hija, durmiendo. Bai, zeuen bizimodua hola. Egia da, no, eta zarriken etortzen jatu burura, joder. Zer pasako baritzateke, behitu zelako katastrofi pasako baritzateke, baina hori pentsaten bezin zareon. Orduan, zer nahi zuzatia. Gero bizizi izan da, eta ba... Lehengo itxasora doia zenin semiak. Hori da kriminal, ama batentzako kriminal. Pero digo, benetan por experiencia. Kriminal. Gero, deben enetzen zara, gauza guztien moduan, ez que ez dakuzu beste remediziorik, ez da ibiliko pentsatzen, zen mitxazo ez dut, bestazko, bai, antxezun diraz, baina apasau hartin oso gogorra, oso gogorra, baina, bueno. Tenemos una vida muy difícil, muy dura, porque aquí se ve bonito, estás detrás del mostrador, despachas, a veces eres un poco borde porque estás agotada, no tienes derecho a baja, no tenemos derecho a nada. Es una vida complicada, por eso no tenemos relevo. Nadie quiere esta vida, no tienes un sábado, no tienes un domingo. Zapatu domekari pentsabez. Horretxa itxitzen, zapatu domekia biharrik eta gehien ekuitzen genduna zan. Aste guztian ez eben igual ataraten trainik. Eta gero zapatun da domekan itxeben atarate ben traina, josteko zareinak, eta gu zapatu da domekari sekula bestu guekui. Ni eukirot astik, domeka arratzaldi nazi biharrin,
eta baixakur arte bostordo loen aste guztin. Eta zelan, aguantaten da hori? Ba, aguantatzen. Porque gu bajaten ginen, orduan, ondiokan igual, bajaten zinen igual irubidarrero biharrea, gabaz, eta gero, konpradorikin. Claro, gero etxea jun, eta, claro, etxin, labadorak epini bizuz, jatekuen bizuz, nizeme birakat, eta, claro, arepe, eskolan, eta orduan, urrengoko unin zuezek izun biharra bat zeukasun ala ez. Porque hemen ez dakizu noiz dakasun biharra eta noiz ez. Orduan, hain bezen duen, jatekuen, urrengoko eguneako, eta, claro, zu joten zeinan oire, alzanean. Ez dugu bati libraten. Ez, otala ordu alerta. Ez dugu bati libraten. 365 egun otala ordu. Txalopa paraten dizenin oporrak atxik orduntxe bizkaia. Eta noz izeten da, parada hori noz izeten da? Udan, normalin udan izaten da, bai. Eta gero igual, askotan be bai gabonetan, mar bat egunero bai eukitzen dugu be bai, da bueno, hortxo bizkata aprobetxa. Bai. Psikologiko batez be. Bai, baina hori txalopa paraten dizen hilenengo, azta bete gutxezu, porque txalopa parariz, baina liorreko bihar asko azten da. Betira ez ez. Ez dugu etxen bihar azte bukaretan, txalopa baratakun, baina bai da... Zenbe gure, abrosi duteko astirik, aspertuteko astirik. Ez, aspertu ez. Y para coger vacaciones, pues lo mismo, 15 días. Trabajamos 350 días al año. Entonces, ¿quién quiere esto? Nadie. Yo tampoco no quisiera esto para mis hijos, ¿eh? Bueno, mis padres tampoco querían esto para mí, porque sabían lo que era. Pero bueno, cuando haces las cosas, las haces. No puedes decir nunca, si no hubiera hecho, no, no, no. Yo una vez hecho, yo estoy conforme con lo que he hecho. No me arrepiento de nada. Eta zelan konpaginetan da hori, etxeko, familiako bizitzagaz? Aldamurun. Conciliación familiar, aldamurun. Lo que pasa que, bueno, hortxe etxeko bedano gaurko esen munduko kordon. Bai, danok, gizona pe bai ametxitzen dabe biharra, osea que... Orduan etxe barruko konbertsazioak bedanak izango dire edo etxean... Bueno, ni neu alegintzena kentzen, Neu alegintzena kentzen, baina nire izenak asko etxen dago. Ez da erreza, ez da. Deskonektatea bere. Este domingo, por ejemplo, para las 11 de la mañana estábamos en el puerto, volvimos a casa a las 11 de la noche, no podemos conciliar vida familiar. Yo en este momento, pues mis hijos son mayores, entonces no tengo niños pequeños, pero cuando eran pequeños he dependido siempre de una persona que estaba 24 horas en casa, que fue fantástica porque fue una mujer espectacular, que me crió a mis hijos súper bien, los quiso como una madre. Mi madre tampoco me podía ayudar porque mi madre también trabajaba en la pescadería, muy complicado. Nik esan birot, ni nazela afortunada bat, porque etxen dute lan asko gustatzen gazta. Hemen ez da azpertzei, betira zeo zer da bai. Normalik gauza txarra, baina betira zeo zer ez da. Hemen ez da monotonixaek, ez da aburrimientoek, ez da 8 ordu makina baten aurrin ze pasakora. Hemen egunero da pelikula bat. Gogorra da, porque askotan egoera gogorretan biharretzen dugu, betira hotzan egun, izoztartin, deskarrak etxen duenin, izoztartin pixu, osan, beba izan bide, lanpostu batzutan gogorra da, hemen hotzan dixe basaten dugu, hemen negu luzit izinen deskargan etxen duenin, baina hori danaken dute lanpoletxera. Guk sekule ez dugu jakin noixekuikon biharra. Baina gero ostera esan duzu, zano gustuko beharra izen dala, ez da? Ni gustua. Gero, alizientitaz be bai. Gero, gure alizientizan, gero egun bustin, umik zeuekin, eguazenela. Nik egun busti eukiron neure umik etxin. Ikastola eruten eban, etxin eguan, euran bile juten itxan, baskasi emoten etzan, eta eurekin eguan. Gabaz etxezun denela biharra, bai. Orduan, beste gauza batzutaz. Ez dakasune, fabrika baten, por ejemplo. Fabrika baten, esatetzue, amendik horture, onaxe, hauxerakazu, eta nahi bozu, bien, ez nizeik esan, ez gaurren nator, geu, por ejemplo, hori bau. Badatu gaurren nator, porque gaur afatxan nu geno bere gizonaz, ero gaur parranda nu, ero oporreta nu. Inok ez dut esaten ixe. Ez tozu kobraten hori egun hoi, baina no le das explicaciones a nadie. Hori olantxen ite.
Oin ganera, zeu ekandrak bere, alkartetan, batu sarie, badeko zuez... Bai, dakau, guk lehengoko elkarti, ni pentsatzen dut, Espaini guztin geuken gendunela. 2001 egin gendun. Gero hasi zin sari konpontzaik, Neskatila Bermeoku, Galizin bebai, Mariskadorak, eta ondakau, guk Euskal Herrian dakau, federazioi bat. Bai, Andraskune eta Galizin dakarre beste bat. Zezuek momentu beten alkartea bere sortu zen duen. Bai. Zegu gehuazen enako Porto Bakotxin independiente gehuazen danok. Dolanik, lehenengoko batzarren genuen ondarrabin. Porto Bakotxetik emakume bihun ginen, dano baten gendun, eta orduan dano pentsa gendun, asoziazioi bat sortzen. Asoziazioi bat sortu gendun. Orokorra? Orokorra, bai, dano. Bizkaixak eta Gipuzkoak. Rein konpontzaile bakarrik, Rein konpontzaile gutzak. Orduan dano baten gendun, hori, presixuk eta gauzak, etxeko, eta bizkatarra behindikateko, hobetua biarretxi, instalazioi batzuk ipintxi, eta gauzak etxi. De todas formas, ahora en este momento las rescatillas y las rederas estáis asociadas, ¿no? Tenéis una asociación. Sí, tenemos una asociación, aquí en Bermeo tenemos una asociación para intentar luchar todas en conjunto pues, por nuestros derechos. ¿Y qué es lo que reclamáis o cuáles son vuestras...? Bueno, pues nosotras hemos reclamado mucho pues, que se nos reconozcan enfermedades profesionales, porque no tenemos nada reconocido. Da besti batez be, enfermedades profesionales de kokatzi gure biharra zen, eskuturrak, ukanduk, sorbaldak, zerbikalak, gerrixe, hainbeste urtin, bihar repetitibu itxen, pixu, makurtute, umedadi eta hotzak, da horrek ere itxen daben, dakauzen mihin guztik, gorputzin zir, da horre danoti biharrak erain. Da nahi du hori guri rekonozimentu bat horretxena. Batez be, hori, koefiziente reduktor, hori eskatzen gabizu urtitan, gu autonomagaz, espeziales del régimen del mar. Eta espeziales del régimen del marko guztik, gizonezkok eta gizonezko maineruk, zango, itxosokuk, jubilazioa dakarre aurretik. Eta gu ez gatxu da onartzen. Da gabiz hoxe lortzeko nahi, helburun, ez dut, bizkate ezalik ez egia ordala, eta ezkilara bakarra, faltara bakarrik lortzeko. Lortu deia. 4 urte harinagoa zartzaru hartzen. Hori izan da, burruka askoin jau. Errebindikatibak izan az. Da, aurten izan da, posa ondala 4 hilabete, baina emondabe balixokotzako tren konpontzaiek, neskatillak, rederak, danok sartuk, da mariskadorak danok sartuko bazela, koefiziente reduktorin, bajuena, 0,1 mundabe bakarrik, bajuena, baina, 4 urte harinagoa zahartzaru hartzeko. Hori izan da, logro handixi, oso handixi izan da. Gero badau beste gauza bat azken urteetan eta holan, estatu mailan eta bere kongresuak eta bere indozu ez, ezta? Bai, juri izan gaz eta batu izan gaz hor, jente guztite, beti ere interesgarrixe. Ikusti beste personak, adibidez, gallegakin harremana handixetak hau, kongresutatik, gero Kanariaztip etorri izan diz, eta gero Andaluzin bebai, Malagan da hor ingurune jente askora. Eta oso interesgarrixe, geure eta jartxuk eta ikubitzen gendu zen, eta oso interesgarrixe, Galizin bion gaz. Porque hoy en día, por ejemplo, veo que sí en Ondarroa y sí en Bermeo, el trabajo de las nescatillas y de las rederas también está un poco enfocado al turismo y queréis enseñar también cuál es el trabajo que hacéis y se hacen visitas guiadas. Sí, hombre, aquí un grupo de nuestras compañeras hacen visitas guiadas, explican un poquito desde antes hasta ahora, con fotos, está muy bien, es una cosa muy bonita para ver. Y más que nada también nos interesa, aparte de enfocar nuestro trabajo a ello como un complemento,
nos interesa mucho que no se pierda esto, porque esto se pierde. O sea, es la esencia de pueblos que han vivido toda la vida, que la pesca ha sostenido esos pueblos, y una tradición tan grande también tiene que sobrevivir, aunque sea mediante fotos o a los niños que vienen de las escuelas. Es muy interesante también que eso no se pierda. Hacer la transmisión de esa vida tradicional, de esa cultura. Eso es. ¿Qué futuro le ves Ninguno. a la mar? Ni a la mar ni a la pescadería. O sea, las mujeres que ahora vienen a comprarnos pescado, que aprovechen ahora. Porque esto se termina. Casi ninguno de mis compañeros de los que yo tengo trato tiene relevo generacional. Porque estos normalmente son negocios familiares que pasan de padres a hijos. Y ahora no tenemos. Nadie quiere cogernos. Y la mar, lo mismo. Nadie quiere ir a la mar. En este momento la flota de Ondarroa, la mayoría de los tripulantes son gente de Senegal, sudamericanos, indonesios. Poco futuro, muy poquito futuro. Gu bila ez dakau ja relebo generazionala. Gu dakau ontxe neska bat 33 urteku bakarra olako gazti. Ez da kasu soldata fijo bai. Ez da kasu, eta ez dakizu noiz eukiko zun biharra eta noiz ez. Orduan, inorrez da nahi etorri. Tristire, baina horire zari konpontzaile morun, zehatxik ez daz. Ba, urte guztin, noiz itxen dabe biharra. Ba, antxoatan eta berdeletan zari apurtutera torrenin. Eta bestelaik urte guztin, eta igual, orduan txezaz, ba, 3 hilabetin, 13-14 ordo biharrin etxen, eta gero jaztakazu biharrik. Igual zaz beste 6 hilabete, orduan ez da soldataik. Soldata fijoik ez da, orduan inorrez da nahi etorri espakazu soldata fijo bat. Eta normalara, Eta normalara, porque neue bardinen goneban. Gaur egunin gaztixan da, eta nik alborot 8 ordoko biharra euki, me voy al trabajo de 8 horas, con los ojos cerrados. Depes euki. Lehen adibidez, orgeua zenin, orduan epokan eguneko 80 hemendi bizi ginanin, alantxen zan eta punto, hausegoa lana, eguneko 80 bizi zan gaz amendik. Baina gerokun hori juntanin murrizten. Eta li horrin juntan zenin sortzen lanbarrixak, beste giro bat sortu de. Eta jente barrixe, errezoida morun, beste lan batzuta juten, hau gutxitzen. Horregaitik ez dago erreleborik. Eta hemen egon zarien danok, ja azken urteetan egon zarien talde txikitsue bere, ja momentu honetan danak zauzie jubileta. Bai, 3 urte jubila ginen, azkanengo geguazenak, azkanengo talde bi geguazen, eta gure andereinu garretira zinin, ipini gendua zen beste andereinua da beste taldiaz, eta azkanengo gehiatu gaz 6 lagun, 6 dok batia retiragaz, edade bardineko gaz zeo zertxu, hilak atzera aurrea danok, eta orduan Ondarrun, ofizio hau desagertuen. Ofizio isaleike hau, zarrenetako bat, gure errexan arrantziaz lotute. Ondarrun desagertuen. Comprar un barco ya es una gran inversión y una gran responsabilidad también. Sí, también es un gran riesgo hoy en día porque las pesquerías se están reduciendo mucho, hay muy poca cuota para repartir, los precios de los consumos son tremendos, todo sube, el pescado sigue igual que hace 20 años, los precios, entonces hoy en día tienes que estar un poquito majara para comprar un barco. ¿Qué futuro le ves a vuestro trabajo como mujeres de la mar, a la pesca en general? Bueno, a nuestro trabajo le veo un futuro muy negro, muy negro. Yo, por ejemplo, tengo a mis hijos, pero que van a seguir con la tradición, van a seguir con este trabajo. Pero vuelvo a repetir, es mi caso. Puede ser que me jubile en este trabajo, pero el resto de las mujeres no. En este puerto ahora mismo con relevo generacional, pues creo que hay otro barco más.
gero eta txalopak itxiaraz, gero eta movimiento gitxia. Lehen hoxe, egunde 60 txalopa eguazen. On otabat txaloparaz. Lehen bajura gu beguazen, indo. On bakarrarakau. Zerkoku bakarra. Ze kasu honetan Lekitzon, bapore bakarra dau. Berau. Jatzalupa bakarra dau. Ez da besterik. Eta gure mutilak ez dira zenian, gau pilar. Bat antxe jubilatin durtin azkanian, horixe da ona. Loa bebauko hauz ez da, baina lobak ez da bena jakin ezer. Lau mutil dauko hauz, baina vaporera errima bestiz etxet. Aurre zateko bez. Bai, egixe da, ondarrun hau flota oso importanti onda eta gaur egunin ez da. Zeran ikusten duten, nik ikusten dut ondarruko portun, da zen armadore gazte eta perfil oso ona dakarre, eta ni pentsatzen dut jarratxuko erabela. Eta interesanti izango litzake, gazenak eoti, ez da? Ze azkanin arraini bide, demanda bat arrainana, hemen oso ondo biharretzen da, behatu zelako inbertsioik dakaben, longine. Orduan, espero ni hemen jubilati iztez izango dan, baina espero baietz. Ze oso sektore importanti de gaur egunin, bai Euskal Herrian eta bai Espainia mailan.